Presidentea toki seguru batera eraman behar dute. Atentatu bat izan daiteke. Kaosa da nagusi denek azkar irten nahi dute. Bortizkeria biztan lagun eguneroko bizimoduaren zati bat da. Denbora gutxian helikoptero presidentzialak Hamid Karzai bere jauregira bueltan eramaten du. Talibanen begipuntuan egon arren ez du jendea ahaztu nahi. Karzai ikustea ez da erraza, segurtasun neurriak handiak dira eta beraren gana gerturatzea ia ezinezkoa da. Komunikabideak beti gainean ditu. Inkestek esaten dutenez, garaia irtengo da hurrengo ostegunean. Talibanekin hitz egiteko prest dago, baina insurgenteek ez dute momentuz erantzunik eman. Lan ona egin du iraganean, zintzoak izan behar dugu eta bere merezimenduak aitortu, ez bakarrik gauza negatiboekin geratu, langile bikaina izan da. Herrialdea berrera ikidezake eta botoa emango diogu. Funtzionari irakasle hauek arreta handiz jarraitzen dute hitzaldia. Korrupzioa dela eta babesa galdu du herritarren artean. Hala ere, Afganistan aurrera ateratzeko dagoen pertsona bakarra dela pentsatzen dute askok. Azken 5 urte hauetan presidente izandakoa ez du bere kargoa uzteko asmorik. Hamid Karzai gogor ari da lanean hauteskunde kanpaina honetan eta ikaragarrizko segurtasun neurrien artean mitinak egiten ditu. Azkenengo hau emakumei eskaini die. Beste hautagaiek ez dute Karzairen aurrekontua. Ramadan Bashardust, Hazara etniako politikariak, eskola zahar batean biltzen ditu kazetariak. Hauteskunde kanpainaren azken egunak beldur handiz dituen herri baten bi aurpegiak dira.